Hombre, fizikoki osasun aldetik eta ondo egoteko importantia da. Eta mentalmente hemendikan lan asunto eta beste edozein gauzetatik deskonektatzeko sistema egonena. Oin Imanolen kasuen, ikusten da fizikamente mutil fuerti dena, metro bat lagota, lau sentimetro, 110 kilo, eta gero berez indertzue dena, eta gero gogu, lehen zanotena gogu daukila. Ikesi bidabenak teknika aldetik. Pagaki sufritzia zer dan, ez sufritzia ere bai, mutilan geixei nekatzia, ez nekatu alde handixia do, da iarri ingo jo mutilai, noiz gogu egin dut, da noiz bizi dauen, da dana. Haren ezanak egiten baitu, lehen esan dut eta berrez esan dut, honen mutilak egin gotxu lanak. Zerotik hasi nintzen, hemen praktikamente, eta bintzat bagoia ez aurrera. Imanol Albizu, Goikoetxe, Elgoibartarra jaixotzaz, 10 bat urte Elgetan. Elgetan eta Bergaran lanian. Lanak izten zauen denporan, harri jasoten. Elgoibarren hasi nintzen, 18 urtekin. Bere egunean ikastia etxetan asko gustatzen, da harakin mundutikan bidea suerteu jatan, da gustau eta segi. Lan aldetikan oso gustoa nabil. Hoize, krisis eta parientoka daude eta pixkat igual, hori, epoka nahiko gorrak pasauta, baina onja gustoa. Bueno, goizian normalian Bergan egoten naiz, gero eguardixean ikustuzu. Hemen, barruko lanak eta preparatzen, eta zelala molda honier, gora eta bera. Han atendidu bakarrikan itxot. Atendidu eta gehizin bat benta. Da gero hemen sukaldia eta obradoria zela dakaten, eguardiko tarteagoetan aprobetxatzea dut hemengo lanak itxeko. Txoixuakin, sukaldeko lanak, despiezau, depende, barruko lanak. Txarri utzakin itzen da, nik normalien ez diot txarlikan sartzen. Txarri ziana aprobetxatzen dira gehien bat sobrak, eta hor kalkuloen behar da grasa eta aragixia zenbat sartu, baina gero hori preparaua, pimentoia, gatza, eta gero kuratzen eukitzia. Ezta. Buko da. Ja, bixiarko egongo zian egozitza edo jateko mugan. Baina ja, perkitzeko eta pixkat demora gehiago egitzea komeni. Eta zein izan da zuetako arrakastatzea duzuna? Handixena hori hainte gaiztua ezatia, hola, baina nik bat esan biharrian esango nuke Perurena izan dela harri handi eta txiki bat ezatekotan. Harri jasotzea, horrek denbora desente kentzeu, denbora desente. Hemendik dakaten denbora libre apurre esan lehike, baina antzela guztua nabilen, Ez dut ordu jakinik. Ez dut ordu jakinik zu besarkatzeko. Arakina eta harri jasotzea egon ez zale lengua, ez? Ez, uste bigarrena ebintzat banaiz. Lehen, haura nire aldean uste bastante gehiago izan dako gala, Iñaki Perurena, baina ez dut ustearen parera jago nizenik.
7 urteko etenaldixaren ondoren, iaz hasi zan berriz Imanol Albizu Arrijasoten. 22 urte zituela geratu zan bere jarduna, entrenatzaile ukan Pedro Mari Egaña Mintxeta gaixotu zanean. Mintxeta hil eta denbora luzian egon da hortaz, Arrixakin harreman barik. Hogeta 11 urte ditu egun, eta 18rekin hasitako bidian jarraiketan dugu, gogotsu. Berezix izan zan hasiera mahai baten bueltan berotuta. Bueno, basarreko jendia gera danok kuadrilan, eta hori izan duten moguan Mintxeta, Arkaitz, hori ibiltze zen Arrijasotzen kuadrilan, eta beran osabak entrenatze zaban. Eta, bueno, hor, afari hortan urten zen pike hori exhibizioen gendula, ez gendula, trontzan, lasto botatzen, eta hori, atzenian urten izan, eta urten zanean, nire tokau jatan Arrijasotzen itxia. Eta Mintxetakin hasi nintzen entrenatzen, eta beste danak desagertu zianean, nik segitzea pentsoan Arrijasotzen munduan. Gustau eta ondo moldatzen itzala ikusi gendunean, aurrera. Zenbat ordu, egun eta urte zurekin. Zugan pentsatzen, zuri lotuta. Entrenamentuak hastian bitxan saiatzen naiz gimnasioa itzen, naiz da igual askotan ez duten kumplitzen bioerik denbora aldetikan. Juten naiz aldala hastian behin bilabonara eta han bat izekin itxeko, eta beste hastian behin hori albaldin badot, etxian dakat zozer preparatuta, eta han itzen dut. Eta gero beste hastian bitxan Arrixa. Hori ja nahiko sagraua egun baten espada, bestian beti moldatzen naiz Arrixakin entrenatzeko. Da normalian, hori, hemendikan urtendakoan iluntzixan, hori egun bat, eta gero zapatu atzaldian, igande goiza edo hola ibiltzen naiz. Entrenamentuetan. Eta karo, tartian, mendira jutia ere komeni. Entzun dut ez zarela bizi, hotza zarela, astuna, iluna, baina nire ukituak esnatu, nire igurtziak piztu, arindu nire magalean eta arrotu nire bizkarrean, nire harri kutxuna. Fizikoki beti ondo, osasun aldetik eta ondo egoteko importantia da. Eta mentalmente hemendikan lan asunto eta beste edozein gauzatatik deskonektatzeko sistema egonena. Bakoitzan burua limitian ipini eta noraino ailaulek edan baloratzia. Eta horrek atzenien harrapa dutxe zaitxu. Arrixak harrapota eukidau eta dako ondio be Pedro Salegi. Mutiko zala, mutriku jaioterrixan, Arrijasotzaile baten etxian egon zan morroi, eta ordutik bere bizitzako parte da Arrixa. Gero gainera argin ofizioa hartu eben, eta bestelako lanekin batera, Arrijasoteko makina bat harri, Intu Bergarako bere lantegixan. Hori bakarrik ez, Arrijasotzaile handixen entrenatzaile, laguntzaile jardundakua da. Bizipoza handixen, nahi asko guztu izan zata denbora, asko pasau denek harri munduan. Eiken, geho olako mutilekin, harri pintzen, plazan jokuekin, joku danak ikusi, kampeonatuak bai, da nire asko guztu izan zata. Pedro beti ikusi bestik ez da, zentzu duiliren berakin. Hortik entzun da, entzun da ikusitza. Azten baldin mazera numeruak eta behitzen, hasi zelai Perurena da ze jende bilian. Nire jende ondatu gauzat. Nire bilea asko zelai. Zelai hogeita bat urtekin hasi eta berroi urte arte, lahadion arte nire bilea. Gu kampeonatu batea homoian, zelai eibartarrakin da eguren nirekin, guk endu ginen zelai di. Bastante alra vez ibizan harri jautzen da nego izan dira. Nari dalde marik ikasi, torriai. Hore nerviosua piskat eta ibilizien, dudan ibilizien, da etorren zien. Aitxa zemie bezala, kampeonatu da eta hon, xeetanak atea, gexenak, joku bat jokau, justu baina beha irabazi,
12 arru arte ona. Hortik gora ez da ibili intzen pixka, baina ez ganoraz. Fenomeno bat. Gizon bezala, bi fenomeno. Oso ona. Un crack. Hora definitzik ez dago, eske haundixi izen da. Bere estadistik, bere datuak ikusi bestik ez dago. Bere markaik honena nire etzako zilindruen indadakana. 100 kilokuekin 319 aldiz hartazuan. Da hori markat desentia da. Zela inenetzako izan da, espezial bat. Da, hauentzakore mutila ona aurra. Gustora. Oso gustora nabil. A ber, nik responde behar oin. A ber, zeitzen duen. Niretzako oso toki honien dabil. Oso toki honien. Paak sufritzia zer dan, ez sufritzia ere bai, mutilan geixei nekatzia nekatu aldi handixia do, da iarri ingo jo mutilai, noiz gogu egin dut, da noiz bizi dauen, da dana. Haren ezanak egiten baitu, lehen ezan dut, eta berrez ezan get, honen mutilak egin gotxu lanak. Eta posta hartuko nuke handixia. Joku enbialik egon nahi bat ematekin. Oindaken sasoia egin, 31 urtekin, da mutila jatzen da mutila, hau ose harritako. Honek ose harritaten lana emagutxu. Zaldaka begizota inor. Kontraizu eguna bidanak eta... Kontraizu egunak, normal, ala bihardik. Ire netatzeko, hige bidur pixka demangak, ire gorputza ikusita... Gorputza ez da dana. Ez batzekit hori. Ostola zaila 32 kilokin horrean. Eguneko irabazien zionak. Arrezkero, ez bitxu zen bat ibili dian plazan. Da, nio guztu, marka horan zen. Hainbesterainokoa da Pedro Salegik zelaingan eukitako eragina, pentsau. Pedrok berak moduan eta arek gomendatuta marmoleixia jarri eben arrejasotzaile bizkaitarrak. Bere kirolibilbidea akaboten sanerako zerbait biharreta. Kanposanturako lana egiten ditue batez be, baina arrejasoterako harriren bat edo beste bebai tarteka. Zelai eta Pedro eta Zelai, bikote bana ezina, urte askuan. Etxin beti hemen izen zan, enia zinitzen sasoien, horra mazortzi mehetze, hori urtekin de, zan mentalea izan, joku munduen sartuko ginela, eta joku horrek lehen entzutezin, bazerrexek galtzen ziela, etxeko kanauek galdu ziela, eta etxetik kanpora mutile prestatzen, eta iztalagan hori, eta pixkat hori kulturio izeun hemen. Eta guen ekipe bentatzea, ni hor mundun sartzen manitzen, hasiko nintzela jokuetan, da ez dakiz zer, da badakiz zer, da milurretan beti. Eta gero Pedro ginen zinitzen, da hori txin ikusi bina Pedro gizon jatorra eta zentzunko gizona zala eta bar, orduan ja atik zabaldu ustezan etxin, baina lagundu niri Pedro, dana. Ni izenatzena da Pedro izkarra, beste lan pentseu ez da, keba. Ni horretik ibilintzen nire ikaseta, beste lagun batzuekin eta bar, baina nik ez dut, kebaz neban ikusten aurrea pausik, eta Pedro ginen zinitzen, dana izan gora, eta gero nire neuko lan zozerre, aipatu behar ban nago Pedro egin da, sekulo, ez teleoki azarraik. Eza, 5 minutu bez. Arazan niretzako izan da listu, lehen zan dutan negozioen be triunfo egin dau, eta hemen beharek ikuste eban listu, berez argiz esan. Harik ikusi eban harri jarrotzen jute ginen be, betekalde xe, igual 5 minutu, 6 minutuen, bete, igual, zozer gaiti betekari bat, eta betekalde horretan, igual, lagatze ban juten, eta betekalde hori pasatzen zain gero atzkenien, atza barek hipoie. Eza, mantendu rimu, mantentziaren eruen, da azkeni amaitu zenke barik, irre jutzen nola jun. Da, teknikamente, claro, dana. Oina hemen dukago harri bat, Lasturko kanteratik ikarretxe, eta da 100 kiloko harria, edo 8 harroko harri bat egiteko Segoviako mutil baten dako.
Lehen esan duen moduen, kanpoko harri jautzaileak hasi die, hemendik kanpora Espainia mailatik eta Madriletik, Segovia, Abilatik, eta hango batek enkarga duzte, 1 kilo garbi bat eiteko. Ikusten duzu hemen hau garbitxute dugutela, baina berez, hau da, errektangular bat izen da, eta oin itorren hona, eta itutzaz kortik, emon. Hemen ikusten duzu burun, hemen gutzaz hemen kortik, eta mailukiak egin apurtu, eta barridu hemen gutzaz korte txikixeak, hemen erdixen. Eta edo azkenien, hemen gutzat garbik eta barridu zaten dena, eta jungo automatiko bero makinio bat edibesta tornun jaten. Ekarriko gomendik, eta maitu arte, garbiketa, eta 28 zentimetroko diametroko gateko jako, da edo mostu ingot, anau indekuen, lehenengo agujar da bingot. Agujar da, pikau, gero mene arrexek jireutek da labanik inizta isen, pikau iten da. Agujar da osatut zeguk, eta katxarro batekin, pikau dana, eta gero anau pikautekuen, mostugot, 3 zentimetrora. Da 3 zentimetrokin gehatoko gata, 106 kilo. Eta gero zelan, helduleko bitabiako zan, hangaltzen ditu horrek 5 kilook. Eta gehatoko da 1 kilo justo, 8 arru. Guk hemen errekilotan, harri jartzek munduen esaten dugu, arru, 12 kilo tardi da, eta esaten 8, 10, 12, 20, arruka. Da, Segoviako mutil baten dako, 8 arruko, harri zilindro, zaharra, lasturko, harrexak ininde. Ez da dozen boten ez da balio. Harri honi adibidez, helduleku ikamen ipini, eta hemen behin euki, ez da bardine. Normalien, hemen gaur egune bertan hemen Euskal Herrian abitzen harri jartzaileak eta badakixe, zematerako meni jagozen hori heldulekuek oratxoa, beratxoa eta bar. Baina kanpotik etortzen den batek, ez daki, da zukiti mutezu adibidez harri zahar bati, masizu danat, helduleku hemen goixinetara, ez da jasoko, ez zelan bez. Eta edozein izaten mutezu egiteko, egin dut desastre bat. Orduan, nobera beti daki pixkat, esan jozu, diametro onditxu egizko, obezen dugu ez, mutil onditxu ezara, mutil txikixe bat, zeuk mututzezuz pixkat irizpide batzuk. Nik ikusi dut kanpun beste marmoneritxe batzutan indile harri batzuk, eta ez dagoenak zeikusik adibidez Pedro egin dituen harri egin. Pedro egin dut perfecto. Zelai eta Pedro eta Zelai, bikote bana ezin urte askuan. Goikoetxe da oin, segida hortan urringo kate begisetako bat. Imanol, nik edukaz momentu bi mutil, Inar Urzuno, Euskadiko txapeldu izen zana, eta Imanol Goiketxe, hone bisok. Niretzako edozein kiroletan, da bizitzan, eta danien uste honi deukena behar dana. Gogue, zaletasune. Zezu galperrik izango artistie ez dakiz zer gauzatan, ez pauzu lantzen, ez pauzu afizioekit, ez pauzu gogorik, hor gatuko da. Batzenian esperientzia ondixeaka, berak, eta hori esperientzia hori transmitidu ditxegu. Eta guretzako, mentajia. Oin Imanolen kasuen, guztuna fizikamente mutil fuerti dana, metro bat lagota, 4 zentimetro, 110 kilo, eta gero berez indertzue. Indertzuen, eta gero gogue, lehen zanotena gogu daukela. Ikesi bidabenak teknika aldetik. Berez ez da artista horietako hau. Berez teknikamente harri jasotzen, ez da batzu izaten mainozuek. Hau ez da olako mainozue. Baina erakutzizko ikesten dau. Eta edo albidari handuxe. Albidari handiko mutile da. Gero kurtidun bidea hondio. Kurtidun bidea honek hondio guk egurre esaten dugu egurrotza. Egurra asko hartu bidea honek hondio. Base baten bidea. Kirolari batek niretzak nori hori pasabatan, da aurretiko hori intzun duguenik, base bat behar da bada. Zuk behin hartzen duzunien base hon bat, zen dute fondo handi bat hartzen duzunien, palizak hartzen ikesten duzunien, gorputze zailtzen duzunien, gero udara atortzen da, hori guzti hori da neu parte normalin. Harri gautze mundua, eskola mundu izaten da, prestakuntzak izaten neuen. Horre hasi, urrixen hasi, eta marti, aprila arte, hor bosi bat bete, hor frailien bizi modue. Konbentutik urten bez, antxi, kieto. Da benga, egurre. Jateko zaindu, mendire, gaur egun gimnasiora, pesak gaur badago metodo batzuk, arnazileko, ikera garrizko arnazik jendozune, etxetik mogidu barik. Etxin eruxe izen, erolena izaten askotan, kanpora betut eruxe, eta derriko jun inbier mendire, ni askotan juten nintzen, edurrakin behar dain. Ze, klar, marka bat eiteko egun ipinintxe badago, zuk urten inbiozu. Zuk fontu, harri jartzen, ez da indarra bakarrik. Herrikiroletan, eta euskal deportietan, arraunien, eta sokatira motan kageldixen da euselak heldik, baina deporte danien, euskal deporte danien da fondua. Indarra junda beti fonduaz lotute. Gaur egun ja, goiz gube pixkate ez dakite
ez no izaten alpertzera, horrekin oso txartu izango nuke, ze harri hondi bajatzen da ez alperra inundik eta inura be, ze indarkada ikearrein bidaut, indarkada horiteko landu behar ditu gauza asko, baina bai sufrimentue, arre txikikuk duke sufrimentu handi bat. Eskolari batek, harniketalari batek, sokatiran tira, zen dut arraune, emon, aerobiku da. Da orduan aerobiko horrek zaitu itxo, eta sensazio hori da, ostia, hori edo zeinek ezin dago, ez da kapaz horitiko. Da genti normalin juten da, harri hundire. Zegaitik, indarka bat egin dozu, baina gero gota alditxu atzien. Da hori da gustatzen dugu, atzien hoti. Indarka da, bai, baina indarka da zelan dan deporte bat, gauri gustatzen agune eta gauri gustatzen agune indarraitie, ez da suposatzen inbesteko, baina hori jaso eta jasoiti horre bai. Nahiz da gustatu inoitxea gustatzen jota mineta eta ondio benga. Itxota benga. Azken hori sufrimentu ondiko gozaba da, hori ikesi bidau. Hori sufritzen ikesi bidau, hori irri betien, lauri betien da urte betien zita ikesten. Hori basi bat bidau, hori basi egiten da hori, handik aurrera geroia, dena etorko da. Gusto guztureko izak, Oita bat. Giro bixe, boto. Giro bixe, Venga. Garra, bi. Sobre todo, oin kubikua hor dakat bastante nire punto de bila, eta hori landu behar. Beste harrizekin bai, baina... Kubikoakin betraketza hasi izan, bada zuzentzen, zilindruak hasi izan nahiko traket, zilindruak ja oso ondoekin dugu, eta nik uste onduen moldatzen da bolakin. Harri boliakin moldatzen da onduen. Gitxien ibildan entramentutan, baina berez boliakin manakatzen da onduen. Neri erretza bitxata, atzenian ez daka, eskinarikan ez daka hemen belaunetan hartu eta gora doia. Gora doia. Aldan neurrizien, baina hori, ez dakala kubikoa mugan eta ez da teknikua. Orduan, arribako txaduke bere teknikie. Eta muskulatura desberdinak egiten dago biharra. Harri kubikoarekin eta harri zilindrarekin muskulo bardinak ez da bela nik egiten. Batak egin dago muskulo tipo batek eta besteakin besteak. Orduan horretanok konpagino bidabe, danak erun bidabe, eta ez da inerreza. Orduan hona izaten da, lehenko diula harri batekin hartu, eta ondo ikesi, eta gero apurka-apurkazi beste harri batzuekin lantzen, teknika hori. Eta teknika oso importanti da. Deporte da nien, da moduen, harri jarrotzen bere tekniki eduke, lehenko eta bain indarra bihozu. Zuri paparri pinien motzu zamen 150 kilo garri kubiko bat. Eta zure hankak eta zure gerrixek espaba aguntatzen, zu beraz hori ez, harritxik guzti. Baina hori aguntatzeko gai bazara, teknikiek ikeragarrizko aldi duke. Adibidez, harri jartzaile bat, okertu egin da atzera asko. Asko okertzen da, asko okertu egin da, gaitik. Gore ioteko, genin deguzu gargie, da ni beti izatutzen donek gazti, donek izan nabizien egin, kotxe batek olan aldapan olan beti ura ion. Edo olan jun, abiaroa desberdin da hori, harriarekin berdin pasatzen da. Zu tente basa osamen, harriarekin tente, harriak aurrera amate zaitu. Harrian pixuek, botek izaitu horrela. Da atzin basa hoz, eutzik jutzezu, da ioten errezeu da asko. Da horretanok, apurka-apurka ikisten duten gara horretanok. Aprorakin, batzuk era bata, bestatzu beste batera, batzuk era bat agotu joteako bestatzu bestera, baina ibilite. Eta gero beti nik oso importante ikusten dutena da, emaitzak ez dira egun batetik beste izaten. Ezin da lamarra entramentu pasatu, eta nik ez dut iribazten, nik ez nabil, ezin da ez moralizau. Hemen segi bidela, segi. Zenia zinitzen nien, ostola da, izan da niretzako harri txikitan jangoikue. Izen da, harri txikistan izen da, nia zinitzen nien, azan jaunde jabe. Eta egiten zituen rekorrak niretzako ziren, beste hor, Martetik edo Jupiterretik ez da, nun baitetik itortio gizonen bat egin dugu, amengo gizon batek horrek gauzok iziliz ezan, nik ustean ezin, 125 kilo adibidez, 125 kilo tipo batek, berreunde ez da izema bier jasoko zitule, 30 minutukotan, ordu berdixen, 30 minutuen berreunde piku bider, 125 kilo. Zugartzu kalin batoin, eta zatu zu, betoko zomen harri bat, 125 jantzi txaleku, gerrikue, lotu ondo, erakutzi dana, eta ez da jasotzen, ez da izelan bez. Eta tipo horrek berreunde piku bider. Zuazte zara entrenatzen, eta arek ordu berdexen erutan rimue, minutu baten eruteko, entrenamentu bastanten behar duzuz, eta zeu izan behar duzu gaina pixik-pixik potenti izan behar duzu. Eta minutu baten eruteko hori, kostatzen da. Eta ordu nesatu zuen, zelan da gozio, zelan da ez, lortu egin da. Baina segi. Segi. Garai baten 30 urte, 31, 32, 33 egin ja, ez atezan behin 33 urte azkero gainbera.
Baina gaur egun prestakuntza total guztiz aldatu da, hortik aparte, zugu esan duzu moduen, paseo ditu 8 bat urte geldik, eta ez da berreta, da fresko ondio. Eta honek egon dia mendik eta beste 10 urtien, 12 urtien, hau gora doi, duda barik gora doina. Hombre, maixu baten dako, ostras, hori nik uste dute eskola munduen be profesor batek ikusten beran ikaslie ez da nora iritsi dela, biharro etxizaten monda, neuk irakutzen hautzen horri, eta nipe honekin txapelketa bat, edo apustu bat irabazi, edo marka bat egin, edo hori betegarri ikeragarri da, bai. Domeka Guerdisa, gere auzua, Maiabian bertan, Zelain herritxan, auzoko jaixak. Egunon. Hala, ze gertu, Manol? Gertu, jau da. Gaurko exhibizio ordua. Lehen hau egon da? Ben inoiz ez. Inoiz ez. Olako lekuak eta makinatxoa desatuko zein, ezta? Bai, olako toki politxa asko dauz. Holan toki asko ezautzen dira. Ari ez hola urrinen Euskal Herriki kanpoa bai, o...? Neri etxata tokau. Ni normalian gitxi ibili naiz ere bai, baina zelai bere egunean Ameriketan da hor ibili izan da. Da gero Espainia mailan ere desente. Bestela honek gauzuetako jaixak eta politxak izaten dira, giro politxak da? Niretzako politxenak. Gaur zelan imiozu, Gaur 10 zaharrakin, 2 minutuko lana, gero bertako kubiko bertan dago bat, 2 minutuko lana imaginatzen eta gero boliakin. Bertako harri batekin bai orduan? Bai, bertan harri kurioso bat kubikua. Segitzen du. Horre beti respetu apuratzen mungo igual, ez? Harrixa zautu ez, eta ez, Nobedadia, beti nobedadia. Ikusin biharra, ze pasatzen. Barkatu baina nahi nizukenik, oraintxe gaur aitortzea. Harri aholan altxatzea ez da, sokak elkarri lotzea. Mutil gogorrak ikusten dira, badaukatenak klasea. Baina kostatu beharko zaie maisuak beste jasotzea. Nolan. Jota bizkorra. Hori. Hauxe da Imanol Albizu, Goikoetxe, Elgetako harakin eta harri jasotzailea. Hori, txalo, bero bat. Goikoetxearentzat.